parroki hau, San Andres parrokisa, nire parrokisa da, esan dezaket. Bai, zeni, jaixo, Eibarren jaixo nintzen, eta ni ere ba, nahi izan zeben hemen bataiatzea, eta hemen bataiatua na, hor, pila bataioko pila hortan bataiatua na, eta bueno, ba, horrepe ilusinu itxos estan, etortzian ere parrokisa hau da. Zaten dugu bezala guke, apesin artian gara, nahiz, kura pilon, ez, hau da, kura pilon deitzen da, bat parroko danian bere bataiatutako parrokisan, ez. Apaizo gaur egun gutxi gauz eta asko mugitzen gaituztela, ez? Baina, bueno, behintzat, sei urtetarako nombramentuak egin gatoz, eta handikan aurrera nik uste, bai, bai. Hau da, ni Plaentxin bizitzen naiz, hau da, jaio nintzanetikan, Mantxo Basarrixan, eta, bueno, bizitza gaixena kalian itxen ginoan, zen eramak den diazakan kalian, eta azte guztian, praktikamente kalian, baina gero Basarrixan bizitzen naiz azte buruak eta hola, eta hogeita hiru urtarekin seminarizorak nintzen. Bai, lehendabizi Toledora urte batzuk, eta gero Iruñara, Iruñako seminarizora. Eta 2000 urtean apaiztu nintzen, bai. Gaztia esaten duzten nian, apaiz gaztia esaten duzten, eta bi urte da, kasia apaiz, baina, bai, 2000 urtean apaiztu nintzen. Eta 11 urtein itxuan Nafarroan, gero Gipuzkoara etorri nintzen, bai, 2011, eta Zumarrara, bai. Zumarra be, ba, toki ezagunan eban, ze, ba, asko ibilitzea eta jendia eta ezagutzen eban, eta oso gustora, 9 urtein nitxuenan. Ba, apaiz bezala, ba lan eitxia, ez, ilusio guztiakin, ba, era guztietan, hau da, eta arlo guztietan, ez, ba, bai, umiekin, gaztiekin, familiexekin, eta jendiakin, ez. Guk ez dakagula, bendezino, vamos, pixkatxo bat da jarraitzia, ba, pixkate Elizbarrutian eitxen nahi dana, edo proiektuak, ba, aurrera eramatia, ez, parrokixetan. Baina, bueno, nik uste, ja, ba, dakadan esperientzia pen ikuste eta laguntza oztala, pixkatxo bat, ba, gauzak, ba, lasaitasunez eta aurrera eramaten, eta, bueno, ba, ilusinoz, ikusten dut, gauza asko daula eitxeko, eta, bueno, ba, portatzeko, ba, urte hauetan behik hasi doteana, eta batez ere, ba, bueno, nire testimonizua, ba, baiz testimonizua hori ematera, eta jendian gertu egotera, eta, bueno, azten zara zu plan batzuekin, baina gero derrepente, ba, arritxoa gauzte gatzu, eta ja, plan guztia, ja, hankaz gora, ez? Baina, bueno, ez, esan nahi dute, parrokixako bizitzak aurrera jarraitzen dau, eta nahiz da, holako inberbistuak izan, gero, ez, bueno, horra bintzen.